Egon nahiko lokartuta urte batzutan, eta iaz 25 urte hurren azala eta erabaki genuen ospatzeko kontzertu batzuk egitea. Eta berotu ginen, ikusi genulako taldia bendik ere forman zehola, jendearen erantzunari ikaragarria, dana izan zen harrigarria guretzako, ez? Urte batzuk jo gabe onda gero gu bezalako talde bat hain musika gogorra egiten duena eta eta batian holako jendetza eramatian, baina gehien bat gure artean ere sentitzen genulako bai lokalean eta bai gero kontzertutan, bendik ere zerbait eskaintzeko gauza ginela eta berotu ginen. Hasi ginen eta 5-6 kantu genitu nian ja, geunden, berotuta sorkuntza prozesu horretan, alde batetik hori eta beste alde batetik zalantza batzuk genituen, abesti batzuk onak ote zian edo ez, orduan, jake berotuta gauden jarraituko dugu sortzen ez. Azkenean 13 egin nituen aukeratzeko zan asmoa, gero 5 edo 6 horien artean, baina azkenean 13ak dira darba. Oso bariatua da diskoa, inkluso abestien barruan ere aldaketa asko daude. Zuzulok egin duna eta herriai eman diona eskertzeko eta guri ere bai. Sentitu genuen, zerbait egiteko nahi hori eta pentsatu genuen, igual abesti bat, Zuzul hori. Pentsatu genuen, goengoan ere horraztea oso potentea izango zala. Aber bukatzeko ere aukera ematen dugu, irauten duen ere.